eko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Zuri buru zelaieko oianaren zolan, solaren zolan, lili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du lili sarmantori. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du lili sarmantori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra. Eskerrik asko eta ongi etorri urteroko berso jaialdi hontara. Txalo batez agurtu ditzagun gaurko 9 protagonistak. Amets Arzaius, Onintza Enbeita, Julio Soto, Maialen Lujanbio, Iker Zubeldia, Jon Maia, Andoni Egaña, Beñat Gaztelumendi eta Alaia Martin. Zuditu berriz eta hasierako agurrak. Itxaropenez, irrizta malkoz, bihotzez trenez, edota autoz, utopiaren hortzi mugara, bidean bada hainbat poz. Bidean bada hainbat poz, gure indarra ekarri dugu, gure arnasaren auspoz, harria harri kontra joz, itzalitako irriparretan argia piztera gatoz. Argia piztera gatoz. Maiz itxasotik kanpo, urak haundi dire, horren beste aulki huts, eta errepide, horren beste gertuko, lagunta zenide, mendeku politika, baten adibide, horren beste gertuko, lagunta zenide, egin ditzagun gure, hitzak bezain libre. Kaixo guztioi 16 badator kantuta kanta. Preso dagonak bere aurka du, epaile talde galanta. Edabideak ere maiz kontra,
gaia ez baita xarmanta, otsaila ere kontra du aurten, bizi ez doa dalata, ta ez da broma esi artean, egun bat 1000 gau data. Moztu berri den belarruzaina, udazkeneko basoa, aita ta aman bila esku bat aur txiki batek jasoa. Lagun arteko tarte goxo bat, maitalearen altzoa, guk ezin degu bertso zekarri, ieslaria presoa, baina askatasunera mailea, izan dadila bertsoa. Etxe guztitan ez da berdina, sukaldetako epela, beste behin ere xede ditugu, presoak eta kartzela. Naizta askotan kantatu degun, pentsatzen dut behar zela, gaur ilusioz kanta dezagun, aurren abaliz bezala, ea pentsatzen laguntzen digun, azkena izango dela. Bersolari eta bersozalemen, lagun eta senidean. Bizitza ez beti, baina saio hau, doinutan neurri librean. Beste behin gogoz ta gogoz kontra, gaur nola etorri gean, hasieraren 26. urte hurrenera bidean, bukaeraren hurren urtera, laizter heltzeko idean. Denbora aurrera ta dena nahiko berdin, asko sumatzen ditut indar gutxirekin. Argatik nahi genuke saio on bat egin, gaur bukatzeko indar berritu batekin. Gaur bukatzeko indar berritu batekin. Urte berri on esatea da, urtarrilez normalena, baina gurean desberdina da, aitzaki edo problema.
kontatu nahi dut atzorren esen, bizitan izan nintzena, gure urteak errepidetan, astea ez aldapena, ia desberdin amaitu leiken, betiko lez hasi dena. Kaixo ta astera guazen eta saiatu horratzen, zauri sakonak goxatzen, naizta euskaldun sortzearena, ekibokazio bat zen. Bersoak du gogoratzen, ez denak ekibokatzen, Deus ez duela asmatzen. Hortengo saioaren antolaketa diferente egon da. Normalean, etxerateko lagunak bersolari egiten zieten, saiora etortzeko, baina aurten gonbidapenak bersolariak modu ezberdinean jaso dute. Zatozte, Jon, Alaia eta Julio. Zuek jaso duzue gutun bana etxean. Jonek Elias Minerrena. Alaiak Ramon Sagarzazuna, Xenpena. Eta Juliok Carlos Ibargurena. Denak, hiru hauek barne, antolakuntzakoak ez diren batzuk egindako gonbidapenaren ondorioz daude hemen. Kasu honetan, zuek jaso dituzuen gonbidapenak, zuei bidalitako gonbitak, libre dauden 3 personak bidali dizuete. Libre baino zai. Bata epaiketaren zai, bestea senidea o bestea presoa noiz etxeratuko zai. Libre eta zai. Errimakideak aldia, libre eta zai. Xenpe aspalditik ezagutzen dut, eta izan genun mintzagai, nola izan den urterik urte, borrokari eusteko gai. Ramuntxoren zai zegoen lehen, orain pixka bat ere bai, baina errimatzeko ezinezko. Ez aldira zaita lasai. Eliasekin elkartu nintzen,
bere historia entzun gai, aita Granada eraman zuten, gero anaia ere bai. 30 urtetatik gora, horrela dabil nola nahi, ez dago libre ola dagona, beste bat libratuko zai. Carlos Ibarguren izan nuen, egun baten adiskide, kontatu zidan etxetik kanpo, pasatako zenbait bide. Esaten zidan ni ondo nagok, begira bizi nauk libre, baina bizi da mugaik ez dagon, muga noiz pasatuko zai. Zoruetikoa omen zen ura, desegiten den zorua, data bakarti bizitzen dira, esnatzeta otordua. Naiz mendetara luza liteken, zain dagonaren ordua, gure eskutan dagona ez alda, zain egoteko modua. Zaiegoteak gelditasunen, esan nahi geldoa baitu, gurea ez da zaiegon eta bere horretan amaitu. Gurea adegu zai gaudelarik, bide batean jarraitu, denbora ez du laburtzen baina, askatu egiten zaitu. Agian gaitik aterako naiz, gaiaren estutasunez, telebistaren aurrekaldean, zenbatxu ordu egunez. Zenbat agintzen zaigun modaren, jantzi berrita txukunez, jakin nahi nuke gutatik zenbat, bizi den askatasune. Zatozte Beñat eta Maialen? Biak zaudete hilda. Lurpean urte mordo bat emandakoak. Jada ezur besterik etzerate. Kontu da gaur sumatzen ari zeatela zuen ezurretan alako kilima batzuk. Sumatzen ari zeate alako pintura brotxa hoietako batekin hola zurretan dabiltzala gora eta bera. Hortzetako eskuiluekin ere ari diela
zuen hortzak, zuen ezurrak kilimatzen. Lurra kendu dizuete zuen ezurren gainetik. Atxur mutur bat eta hiru brotxaxe, besoa azkuretzen ari zaizkit trebe. Hemen etzan da gaude, nita hainbat jende, gelditasuna eta isila da lege, entzungo gaituzue itzi gabe ere. Gerra garaiko hainbat momentu lazgarri, azaldu nahian jardun, izan gera sarri. Nere ezurrak lotu, ondoren elkarri, batadunak dituzte, onaino ekarri, baina neri izenik ez didate jarri. Hemen izen gabeak asko egongo dia, desegintzen ilgintun polbora lodia. Akabo ekarri gintun kamioi horia, orain ezur hutsa naiz, hemen eroria, baina gorde dezute nere memoria. Ia mende bateko egonen lotian, orain jarri gaituzte une egokian. Balazuloak zeuden nere berokian, naiz tiro bana eman gure bekokian. Loreak hazi dira gu geunden tokia. Borrokan ez bai ginen, gumakal jarduten, kopetean tiro bat ordaindu ziguten, eta berandu baina brotxak hemen aurten, ia martxa horretan luze diarduten, tatzoko justizia gaur egiten duten. Justizia hori da jarrita ebaki, behin gurekin aztea
zuten erabaki, eta hainbeste gezur, ta hainbeste aitzaki, biok guda beraren, biktimak izaki, gu ez algera gorputz, berdinaren zati. Gorputz baten bizati, beso buru hau, zenbaitzuk nahi zutenaz, lurperatuago. Pixkana azalerantz, agertu zearo, naiz gu ezurra garen, naizta gu akabo, gurea den mamia, bizi-bizi dago. Gugera ezur hilta, mamu bizikoak, biok biktimak eta Euskal Herrikoak, lurperatuak guda, baten herritoak, hor datozenak dira, gure sendikoak, zure begiak dauzka, hango mutikoak. Amets eta honintza. Zuek ere jaso dituzue bi gutun, iritsi zaizkizue. Ez da kaso, iritsi zaizkizue. Zuk amets, Maixo Liparragirrena. Eta zuko nintzen Naikari Ota egina. Biak daude preso. Eta biak dira ama. Gainera, honintzak gaur jaso du gutun bat. Kartzelan zela noski preso zela eta gutun potolo bat. Ez da nola kabitudan gutun azalean, hainbeste horri. Zure alaben marrazkiak. 30 bat marrazki. Eta biok zaudete patioan marrazki horiek interpretatzen. Zuen alabak 3-5 urte ditu. Marra zuzenak, marra biurrak, milaka marra aibala, koloretan ikusi leike, ume baten astrapala, pentsatu neike gure umea, ez da l'artista makala, ta barriz ere argi utzi du, artea librea dala. Banik inbidiz ikusten ditut zure artistaren goseak, zeren ta gure bi aurroienak ez dira berak faseak,
Zureak 5 ta nereak dauzka 19 urte paseak, ta neri orain bidaltzen dizkit filosofia klasea. Marrazkietan ikusi leike alaitasuna hobeto, baina zurea ikusi eta sentitu zeinke ederto. Filosofia motiboa da, aizu pozik egoteko, bere eskuak libre badaude, nahi duena idazteko. Nik ja Platonen kobazulotan daukat lagundu beharra, zurea berriz azepagotxa orko zirkulo tamarra. Gogoratu zait Bobby Sandsaren intuizio irlandarra, gure bengantza izango dela gure aurren irriparra. Imaginatu neike barreka biarretzi hainbat jende, irudi hauek ez dutelako, ez tristezia ez lege, buruko minak alata guztiz, bakoitzak ditugu bere, nahiko alanda berez niretzat, porrotxu lertzea ere. Sudur gorria janzte horiai ez da horrein segurua, baina hainbeste marrazkik zuten kartzela hau helburua. Emaidazu bat apaindezadan nere ziegako murua, eta nik bihar pasako dizut Sokratesen liburua. Zatozte orain Andoni eta Iker. Garai batean diotenez, ligatzeko zegoen sistemaik onena zan txakurrakin pasiatzea ateratzea. Gerore entzuna dakat, aur parkeetan o jolas parkeetan gurasoak aurrekin daula hor badala ligatzeko leku egokia. Ikerrek sistema berria asmatu du, aitonakin pasiatzera ateratzea. Gure atxonarekin parkera irten da, bufanda eta txapela horren beste prenda. Gure atxonak dauka bentaja zerrenda, bate lotu bere geldi egoten da. Larai, laralai, laralai, geldi egoten da. Zertan mugituko naiz aurrera atzera.
Aitona batentzako biloban tankera, denek dute biloba guapoen antzera, baina zu hortan ere salbuespena zera. Larai, salbuespena zera. Paseatzera goaz, askotan parkera, ationa hartu eta batetik bestera, bastoia erortzen bada, eskutik lurrera, eskotegi ikusteko garaia hortxe da. Larai, laralai, laralai, garaia hortxe da. Guapoa ez da gainera, babua nabarmen. Naiztan maliziz badun horrein bestek hemen. Bastoia hemen dago, ta eskotea hemen. Giza honek ez daki eskote bat zer den. Larai, eskote bat zer den. Honi gustatzen zaio adarra jotzea, baina memorialden badauka batxea. Igual komeniko zait zakurren antzea, gure aito nahi ere bozala jartzea. Larai, laralai, laralai, bozala jartzea. Ez tezu hitz egiten zuzen ta juan, gizara honekin zertarako juan, dendenak kakazten du bigarren ujuan, zu guapoago zera isildutakuan. Larai, isildutakuan. Naizta saiatu naizen, luzen eta motzen, resultadurik ez da dizuet aitortzen. Atxona utzi nahi dut, banku baten ertzen, amonaik ere etzait ondora etortzen. Larai, laralai, laralai, ondora etortzen. Ba ark luzatu dizkit begi eta lepo, ta ez da konturatu kokoloa seko. Benga garaia degu elizan sartzeko, behingoz liga dezazun kandela jartzeko. Larai, kandela jartzeko. Arek begiratu dit, egia hori da. Atxonari aldatu zaio ikusmira. Ilusio zegonda, piztu da dizdira, autobus paradako posterrai begira. Larai, laralai, laralai, posterrai begira. Alperrik jarduten da ligatze lanian,
taitonak ligatzen du playboyen planian. Baina duda bat daukat, barrenian, nola ligatuko det hiltzen zeranian. Lara, hiltzen zeranian. Zatoz Beñat. Gipuzkoako txapeluna behartzun egon hemen, eta horregatik ez da denborarik auki gutunik jasotzeko inundik, zuk etxerateko deia jaso duzu. Torri mikrohontara Beñat. Gatiatuta zaude. Beraz bi hankak lotuko dizkit, kable finaren estenak, konpromisoan bertsolariak, ez gera salbuespenak. Gu geralako mikro batera, libre irten gaitezkenak. Eta norberak naizta hautatu, maite dituen eskemak. Neretzat libre ezin du izan, inora lotzen ez dena. Etxeratetik deitu zidaten, eta hemen nago ara, nahiago nuke bertso saio hau, ez baldin balego jada, baina begira gaur ere zenbat, jende datorren bertara. Ezin deguta arazo honen, kontua azturan laga. Batzunak dira utxunak baina, arazoa denona da. Dispertsiotik urteak joan da, sufrimendua dakarte, bi hamarkadaz hainbeste jende, dago etxetik aparte. Ieslariak ere hainbeste, eta zer esan nezake, naiz herri honek sufritu duen, horren beste gaurrera arte, guztiok izan nahiko genuke, konponbidearen parte.
Zatozte Alaia eta Julio. Alaia, kalean pasiatzen zoazela, urrutuian ikusten duzu Julio datorla, zure parera. Ez dator irri farsu. Ikusi duzu eskutan zuen kaja urdin bat, nola bota duen zaborretara. Eta topatu zarete. San Valentin egunez, jo zaitu krisiak, mina egin lezake nire maliziak, ze pakete talazo tonu bereziak, ze poz ematen didan zure tristeziak, ze poz ematen didan zure tristeziak. Beraz zu alai zaude nienago lasai, San Valentin eguna zetorren eta ai, oparia eskutan joan natzaio alai. Eman nahi nion baina ez zuen jaso nahi, eman nahi nion baina ez zuen jaso nahi. Jakizuni aurretiko hartu naizela, horrexegatik daukat irripar itzela. Zure malkota guzti bizi zaitezela, erabili ninduzun klines bat bezala, erabili ninduzun klinex bat bezala. Atea itxi zidan nere erreginak, horrelaxeko gauzak dauzka maite minak, baina goxa daitezen behingoz gure minak. Gustatze altzaizkizu opari urdinak, gustatze altzaizkizu opari urdinak. Lazoak dituztenak urdin galakoak, jadanik gu ez gara orain gutakoak, asko gustatzen zaizkit ze bihotz saltoak, baina ez zaizkit gustatzen rebajetakoak, baino ez zaizkit gustatzen rebajetakoak. Kartanik ilusioz idatzi nion bart, pozez hartuko zula zabaltzeakin bat, naiz zaborretan utzi niko paritxo bat. Rebajatu gabeko musuak badauzkat, rebajatu gabeko musuak badauzkat. Lehen Walt Disney zen dena, lainoen gainetan, bizi izan nintzen ta hau dut ordainetan, nik ez dizut emango musu Espainetan, jada ez du sinesten printze urdinetan,
jada ez dut sinesten printze urdinetan. Nik zeru urdin bat nahi nion erakutsi, ta berak etzidan nahi neri egin igurtzi. Hemen dut opari bat eta ez da gutxi. Nahi baduzu hartuta, nahi baduzu utzi. Nahi baduzu hartuta, nahi baduzu utzi. Ezin ezake hartu eta ezin uka, lengo minak bainauka oraindik sututa, obezuk ni bezala hause tratatuta, lurrera botako dut ondo zapalduta, lurrera botako dut ondo zapalduta. Ni enaiz printze urdin, ta opari urdin, hau zanpatu behar duzu maliziarekin. Aurten bisiestoa da, aurten da desberdin. Egutegitik kendu behar dut San Valentin. Egutegitik kendu behar dut San Valentin. Altxa denak, eta jarriko zate gaztenetik oso gaztenerako ordenean. Jarri gazteagan da oso gaztek hemen. Badut teoria bat, eta orain konprobatu nahi dudana. Badut teoria bat, konprobatu nahi dudana. Bersoa eta ardoak badutela antzekotasunik. Denboran aurrera joan ala, adinean aurrera joan ala, ondo egiten dela. Orduan, lau oinak eman da ariketa da. Nik bakoitzari lau oin emango dizkiot, eta ikusiko dugu nola ontzen dan bersoa. Bai? Zatoz alaia? Eta gaina, malgutasun pixkatekin hau dira oinak. Etxera, batera, gera, eta laugarrena zuk aukeratu. Toritoi papera. Etxera, batera, gera, eta laugarrena zure esku. Printze bat etorri zen, noizbait afaltzera, aurretik txukundu nahi, genuen etxera. Teoria ez doa egiaz batera, ardori gaztenak freskoenak gera. Julio, zuretzako oinak, etxera, batera, gera eta laugarrena zuna dezuna. Naiz eta ardo zarrak ekarri etxera, beren papel urdinta lazoaz batera. Gu ardo gaztenak, oberenak gera, nien naiz atrebitzen zarrak edatera.
nien naiz atrebitzen zarrak edatera. Zatoz bainat, eta rimak etxera, batera, gera, eta laugarrena zure esku. Norbaitek nahi baluke etorri etxera, aldamenean biok jateko batera. Prekario xamarra da nere kartera, gukalimotxoakin konformatzen gera. Gukalimotxoakin konformatzen gera. Zatoz amets, etxera, batera, gera, eta nahi duzuna. Zortzi ardo ekarri zituzten etxera, eta nola txarrera egin zuten zartzera. Jada alperrik daude guztiak behatera, ta sagardotegira ala joaten gera. Zatoz Iker, badakite, badakizu. Gaur lau bat ardo klase, dakazkite etxera, hor dauden urtekoak guztiak batera, kriantzak ta reserbak erdikoak gera, gran reserbak hor daude, arazoa hortxe da, ta azkenean danok goaz binagrera, ta azkenean danok goaz binagrera. Onintza? Bederatzi batu gera, adin batetik aurrera, baina guztiak ez du egiten, bizitzan obera, kriantza on bat hause da, hortik aurrera reserva, probatu nahian asko etorri bai zaizkite etxera. Probatu nahian asko etorri bai zaizkite etxera. Maialen? Ongi etorri ardota bersoen etxera, katarako muestra bat guztiak batera, bistan da nun hasten den zapore gainbera, gu erdibidekoako berenak gera, badegu ardo gazte freskoen tankera, konserbante beharri gabeak gainera.
Zatoz Jon. Naiz ardo berri hoiekin sartu nintzen finalera, hemen ardorik onenak kupela dugunak gera. Aprobetxatu zazue disfrutatzeko aukera, gaztenei erakusteko dispuesto gaude gainera. Konpartitu dezagun hau adinaren arabera, zenbat gaude gaur hementxe 1500 batera. Gonbidatuta zaudete denak Andonin etxera, baina inporta ez bazaizue ez joan denak batera. Eta Andoni, Gaztetxo hoiek onak zirela, nik baneukan aditzera, alaiaren zoritxarrean, edo zein morroi printze da. Arzailuz berriz eskursioan sagardotegi aldera, onintzarekin nor joango den hori da nere galdera. Eta Ikerrek aipatu ditu oliontzi binagrera, Maialen da konserbera, etorri nere etxera, denentzat dago tokia eta etorri denok batera. Titular gazte guztiak baino, reserbak hobeak gera. Jon Daiger. Gabon hauetan elkarrekin afaltzera egokitu zaizue. Eta bakizue edozein afaritan, o gabonetako edozein afaritan beti izaten dela eztabaida. Ez da ez gai politikoa izan, eztabaida, ez da futbola izan, ez eiza, ez arrantza, ez itxasoa. Biok zarete musikariak. Eta Jon afalostean kantuan hasi da bere gitarra zarrarekin. Goxo, goxo. Iker berriz horratea du soinu txikia, eta hor hasi da kantuan, goxo, goxo ez, kantuan hasi da. Hor hasi da, talka. Hobeto kantatzen dut eta altuago, reserbarik kenduta dozena bat trago. Beti beste lasi naiz, nunago, nunago. Eta betiko pelma hemen bertan dago, eta betiko pelma
hemen bertan dago. Pozik egingo nion, gitarra aplasta, behatz puntekin sokei, eiten die azka, kresala gora bera, gizona bai plasta, ia itxaso aire hartu diot nazka, ia itxaso aire hartu diot nazka. Hor dator olatu bat, poliki poliki, itxasoa garata, mundu denak daki, ta aukaiola baten sartuko det aurki, oilagorren kantua imitatzen beti, oilagorren kantua imitatzen beti. Bibelarrientzako zer esumina, hau da hildakoak aspertzen dakina, fandango kale jira edota harina, pieza guztientzako akorde berdina, pieza guztientzako akorde berdina. Hirugarren gozokan beti du batxea, gitarraren mastilak puntan du partxea, guztia txikitzen du, dena da kortxea, hori da literalki gitarra jotzea, hori da literalki gitarra jotzea. Romantiko papelen aritzen da bera, bastante ona dala uste du gainera, begiak erortzen zaizkio lurrera, joan zaitez afaltzera Beniton etxera, joan zaitez afaltzera Beniton etxera. Kantuz alaitzen ditut, salata sukalde, gabonak nola diren, kantuen lurralde, banik ez dut egingo, hemendikan alde, lau langostin oraindik nientzuten daude, lau langostin oraindik ni entzuten daude. Azentzulegoa dirudi txistea, ni zakarregia naiz, hau berriz tristea, hobe instrumentuak aparte ustea, ta lepotik helduta bersotan hastea,
Talepotik helduta bersotan astea. Zatozte orain Maialen eta Amets. Kristal garbitzaileak zarete biak. Kristal garbitzaileak. Zenbait lan egiten dituzue astean zehar, baina astean behin bete guten zarete espetxera. Bisita gelako kristalak garbitzera. Zu Maialen, bisitaren alde hortan zabiltza trapuarekin. Zu Amets, presoen aldean zaude trapuarekin. Biak ari zarete kristal bera garbitzen. Gure ofizioa zer eta kristala, batzuentzat muga bat gogorta zitala, nere produktuekin hemen nabil ala, irudipena daukat urteak joan ala, pasatuta pasatu fintzen ari dala. Loditzen ariote den nik esango nuke, hemen preso daudenak 3.000 urte. Justizia eskatzen oiuz dihardute, eta paradoja da ez aldezu uste, gardentasuna guri eskatzen digute. Bai gure atzekaldean nolako orkesta, asmatuak dituzten legezarren festa, besteri sortzeko mina eta kezka, ara joango nitzake lanera ieska, baina garbi ditzaken produkturik ez da. Naiz guk igurzten degun emeki emeki, alako lambroire bat kentzerik baneki. Kristal lodiziki inau aingertuan beti, efektua iteote dun pentsatu det aurki, hemendik hori gertu hortik hau urruti. Distantzi ezberdinek zenbat deskribapen, barruko begioiek nekez da jasaten, igurtziozu gogor hauts txikienak ken, gehiegi ez da baina ordu erdi baten, iaia ez dagola sinistu dezaten.
Hemen gertatzen dena ia mirarira, ere ailegatzen dela laguna argi da. Hainbeste kilometroz elkarren desira, tazkenean jartzean elkarri begira, kristalik denik ere ohartzen aldira. Aizen bat korapilo honen sabelean, hemengo eskuen ta itzen gibelean, bisitaren ondoren zikindu alean, ea funtzionarioak bere zabalean, bere burua ikusten duen kristalean. Funtzionarioekin enago seguru, badakizu direla hipokrita puru. Zuk segizu garbitzen gogo eta buru, hemen pasako dira dozena inguru, bihar berriz eskumarkak izango ditugu. Zatoz alaia. Saio hau oain dela 28 urte hasi izan. 26 saio uste egin direla 28 urte hauetan. Zuk 2 urte izango zenitun aurreneko saioa antolatu zen hartan. Goazen atzera. 2 urte dituzu. Kaletik zoaz, etxekoekin, eta ikusten duzu, jende mordo bat Madalen sorora igual. Eta 2 urte horietara pixkat hurbiltzeko, badakit 2 urtetan gehien geustuen zaizuna patata jatia zela. 2 urte atzera, patatak jaten, bersotan milionea zu jan bitarten, eta jendea Madalon zerora. Astuna gurasoekin, harina kilotan, aritzen nintzen panpinak rapatzen eta pilotan, albazen anaiarekin, diskutitzen ta borrokan, 2 urterekin ia hortzik ere izan gabe ahotan. Baina egun bat heltzen zen jartzen ninduna kolokan, tamari galdetzen nion, totelkata ez bertxotan, patata gratis ematen aldituzte saio hortan. Patata gratis ematen aldituzte saio hortan.
Ta aitak esaten zidan, batzuek dira esklabo, gaiztoek espetxetako, ate lodia igaro, eta bertatik ezin da sekula irten gehiago. Ni beldurtu egiten nintzen, sentitzen nintzen arraro. Amak legeak zein ziren esplikatzen zidan klaro. Telebistari beiratuz, orain baino gutxiago, mundua ireki ondoren aizea bakarrik dago. Mundua ireki ondoren aizea bakarrik dago. Patata jalea nintzen baina bizi nintzen lasai. Ondarra harri txintxarrak aiako harriak paisai. Beti urrengo patata poltsa noiz iritsiko zai. Guraso elkarrizketetan aspertuta eta deslai. Sentitzen nintzen bertsoak, enintzen ulertzeko gai. Saiora joan nahi alduzu, ta enuen esaten bai. Orduan enuen joan nahi, ta orain ere ez dut nahi. Orduan enuen joan nahi, ta orain ere ez dut nahi. Andoni, Maialen eta Iker. Zuek ere jaso dituzue 3 gutun honea etortzeko. Maialenek Ibon Fernandez Iradirena jaso du. Andonik Arantxa Zuluetarena eta Ikerrek Xabier Aranbururena. Bata dago gaixo, bestea isolatua, bestea 24 urtetik gora barruan, eta 3 jaso duzue gaur, urtarrilaren 9-irako manifarako deia. Nahi ez gendula horra gutunak, gure buzoian jasoak. Kontatzen dira justizia den arau horren erasoak. Ta beraz gure ondarraleak, ta biarretziko soak, dira hemengo herrimauek, eta Bilboko pausoak.
Zorioneko eskutitzarek harritu ninduen seko, hainbeste urtez etxetik urrun, ta oraindik indarra lepo. Hiru motibo ta hiru gauza, ta eskutitz bat tarteko, danok motibo bakarra dugu, manifara joateko. Arantza dago isolatua, ez ni bezelaxe libre, ta ia Bilbon elkartzen geran, herritar lagun zenide. Paradoja bat proposatzen dit, ta konturatzen naiz nire, isolatuta ez egoteko, biltzea da irten bide. Lehenago ere biltzen ginen gu, urtero oiartzunera, orain garaiak aldatu dira ta gehiago batu gera. Aro berria hasi dezagun egiz urtetik urtera, lendabiziko bukatu behar, aro zaharren ubera. Hartu zapia lepoan eta joango gera tirritarra, naiz ezautzeko aukerarik ez, sentitzen dut lagun zarra. Ni zegamako semea naizta, ura berriz aginarra, ez da erreka ura eta ni, batzen gaituen bakarra. Bakardadea latza da oso, muturrekoa bai behintzat, suntzitzen ditu ideiak eta kolokan jartzen ametsak. Idazten zidan bete itzazue, Bilboko gune eta ertzak, muturreko bat izan dadila, suntsitu nahi nauten entzat. Zatoz amets. Dendari bat zara. Dendari bat. Ta gaur hurbildu zaizu 7-8 urteko haur bat, ia mostradorera iristen eztan aurroietako bat, hartu du poltsikotik txampon pila bat, jarri dizkizu mai gainean, eta hala esan dizu, amantzako opari bat nahi dut, zer erosi dezake horrekin.
Begira orduzu liburutxo bat, eundaka gurutze grama, ta 4 eurotan matriuska bat, Errusia aldeko dama. 20 euroko relojutxo bat, 10 euroko pijama, baina agian umetxo horrek beste zerbait badarama. Lehendabiziko esan zaidazu, nun dagoen zure ama, nun dagoen zure ama. Eta esan dit Parisen dago, hor jaso dut albistea, eta orduan konprenitu dut mutikoaren eskea. Ze ordulari ta ze pijama, ze apalta, ze trastea, argi zaiola bat emaiozu, hartu zeuretzat bestea. Eta onena izango duzu, biak batera piztea, biak batera piztea. Eta pixkana denboran zehar, urtzen joango da aria, ta bukatzean iruditzen zait, egingo dela argia. Baina 4 euro bakarrik ditu aurraren egi garbia, tira horrekin bat arzen ezake horra zeure eskaria. Besteagatik ez arduratu hori nire oparia. Hori nire oparia. Altxa honintza eta Julio. Honintza ama izan nahi du. Hau pasatzen da lehendikan bazkaltzen egoteagatik. Ama izan nahi du. Hala esan du gainera, ekuazioa berdin zaiola, emaitza da importantea, aur bat. Baina, bueno, ekuazioari garrantzia pixkat emate aldera, norekin aurra izan eta hemen dakazu, lehen hautagaia. Ekuazio horrek ez dakit formula egokia izango gote da hau, emaitzarako, baina, bueno, baduzu ekuazioarekin eztabaidatzeko aukera. Nahi baduzu basoan, daukazuna edan, baina harrapaitzazu nire hitzak egan, edadez nago zarra izateko deman,
tanik ume bat nahi dut, polita aukeran, esplikatuko aldizut zelan egiten dan. Esplikatuko aldizut zelan egiten dan. Ezte horia ez da nire miseria, praktikarekin daukat sarri komeria. Hau ekuazio bat baita alegia, eta ni ezote naiz esan da egia. Zure ekisarentzat i haundiegia, zure ekisarentzat i haundiegia. Lehen zalantzan ez dizut, joaten nahi utzi, niri begira duzu, horren fede gutxi, 40 hurbilta, enago itxuzi, zure ia ikusteko, zukorren nagusi, nire kiza oraindik ez duzu ikusi. Nire kiza oraindik ez duzu ikusi. Zein da zure ekisa, zein gurutze grama, guztia deskubritu, dezaket pixkana, baina ezote zatoz alperrik nigana, 1,94 baitaukat lastana, zapatilak erosten pentsatu zelana, zapatilak erosten pentsatu zelana. Ez zara ibiliko, Julio benetan, ez du ikusten zaitut, gaur aitzakietan, nola pentsatu zeinke, zuk zapatiletan, pentsau daigun bakarrik, larru kontuetan, oinutzik ibileike lehen 3 urtetan, oinutzik ibileike lehen 3 urtetan. Alperrik beiratu dut zapatiletara, baina kezkatzen nauen kontu gehiago bada. Badakizu gazteak ona eta ara, sarri diana jotzeko gaizki biltzen gara. Gran Reserva asko ze ziurragoa da. Gran Reserva asko ze ziurragoa da. Enion begiratu, nahi Gran Reservari, ta azkenean nago, kasik ari adi, gazteak nik ez ditut, ikusten hain argi, lelo moduan zatoz, ainargal ainandi,
Andonikon ezkero egin zizkidan bi, Andonikon ezkero egin zizkidan bi. Testosteronaz bete, baita ukat odola, txulito jarri behar dut, hobe baita ola, Andonik egin behar zion karambola, hiru egingo dizkizut nerietzait ajola, ta zure eskutan dago noiz non eta nola. Ta zure eskutan dago, noiz non eta nola. Testosteronak bere baitan hainbat usai, noiz piztu horrego naiz, zure alboan zai. Eta lehenengoan ezetz esan duzu lasai, pikatu eta zatoz zu orain horren guai, ja otzitu egin naiz taumerik ez dut nahi, ja otzitu egin naiz taumerik ez dut nahi. Hasieran propio, ez dut egin kasu, eskapo eman ditut, biedo hiru pausu, orain bera oztu da, eta ni dena su, joe onintza orain gogoz utzi nauzu, asko eskatzea ezpada bat egin zaidazu. Asko eskatzea ezpada bat egin zaidazu. Zatozte Alaia eta Beñat, buruz burukoa. Bildu dituzte aulki guztiak, itxi dute ilunbe. Txapeldun da txapeldun orde. Badakit 6etan itxi zirela Donostiako tabernak. Ilunbe itxi zanetik tabernak itxi ziren bitartekoa, oantxe. Ilunbeko finala joan zaigu egan, ta gu ikatzkalean ospatzeko eran. Hemen gabiltz txampaina, edan eta edan, dozena bat taberna, pasata hileran, baino ez dakit txapela nun utziote dedan, baina ez dakit txapela nun utziote dedan. Ba, ez dut ideiarik, enazazu lotxa, lapurtzea ez data berez aproposa,
Falta zaidan erdia ezin leike osa, trago luzea batzuk ta besteok motza, zuretzat txampaina ta niri gaseosa, zuretzat txampaina ta niri gaseosa. Gaseosa edan ez zaude horren kexu, bigarren egin eta zenbat konpromezu. Trago erdiei ezetz esaten diezu, bai badakit penatu xamarra zaudezu, baina antzerki pixkat egin dezakezu. Baina antzerki pixkat egin dezakezu. Gaur zure presentziak egiten dit traba, begiratu daukazun gozo begirada, tabernarik taberna triliri tralara, ni ondoan ta triste posten gizara, antzerki epaiek egin dutena da, antzerki epaiek egin dutena da. Zuk epaimaia utzi ezazu pakean, konbentzitu nituen afari batean. Akaso utzi behar genun enpatean, segi behar genuke taberna artean, Santo Tomasak heltzen diren bitartean, Santo Tomasak heltzen diren bitartean. Barkatu baina nigan ez daukat kemenik, ta zure atakeak ez dauka etenik, niri irabazteak ez du barkamenik, ez dut pentsatzen hemen gera naitekenik, puntutako ariketa gogorarazten dit, puntukako ariketa gogorarazten dit. Zatozte Andoni eta Jon. Badira gauzak, badira uneak, eta badira personak zeozer sugeritu, zeozer iradokitzen dutenak. Eta badira gauzak, uneak eta personak ikusi orduko distraitu egiten dutenak. Begiratu atzera. Andoni, zuri atzeko denak zeoze sugeritzen dizute. Jon, zuri atzeko denak distraitu.
ene alaiai begiratuta, ze sugerentea egiz, lehen beiratu dut eta berriro, nago begiratze premiz. Ene alaian nere ondoan, hortxe ikusita begiz. Patata zorro izan nahi nuke, patata zorro izan nahi nuke, bizitzan lehenengo aldiz. Txapelketan horraritu da undienaren neurrira, denek diote Alaia Martin helduko da urrutira. Gaur ere denak bere lexiko eta errimendir dira, eta ni berriz distraitu naiz patata hoiei begira. Eta ni berriz distraitu naiz patata hoiei begira. Eta beinaten sugerentzia, ze aurpegita ze kara, gauza bat eman bestea izan, sortzen duen otzikara. Edariekin konparatuaz, gure ainorgarra ara, horrek kaslimon ematen duta, horrek kaslimon ematen duta, egitan gintonika da. Mikro aurrean jartzen da eta postura raro bat arau, minutu erdi pentsatzen eta gero orrazten da rirrau. Txiki txikia eta potxokoa, degunez muñekito hau, Pokemonikan ez dagonetik distraitu egiten nau. Pokemonikan ez dagonetik distraitu egiten nau. Ikerrek berriz eizean zenbat, egun ta ordu guztira, txori txikin bat parean jarri, ta tipoak dan bat tira. Sugerentzirik ez dut sumatzen, zegamarrari begira, eiztari eta sugerentzia, eiztari eta sugerentzia, hitz uztarrezinak dira. Orrazten bazait oilagorrekin, nun tira eta nun gorde, birigarruen kantu polita baso guztien ore. Gero txepetxak aipatzen dizkit, tarinek zenbat balore, hainbeste txori ia ez dakit ni zeinekin nagon ere,
Hainbeste txorilla ez dakit ni zeinekin nagon ere. Maialen berriz izan liteke, 1000 zaleko tipula, eta bersotan ze almen duen ezin liteke kalkula. Begietako hitza ikatz txantxarik, etzaio itzaltzen sekula. Sugeritzen dit gu guztiokin nahi duna egiten dula. Sugeritzen dit gu guztiokin nahi duna egiten dula. Gure Maialen hitzen magoak nola sorgindu badaki, hartzen du gai bat airera bota 1000 zatitan ebaki. Metafora bat, idei galdu bat, eta 100 erabaki. Eta ni berriz doan trenari, beian beiradakin beti. Eta ni berriz doan trenari, beian beiradakin beti. Julio berriz gaztea data, aizen bat ezin egote, baina gutxitan azalduko da lekuz kanporata torpe. Bere izakerak sugeritzen dit, tipo tierno bat atope. Julio guraso ona izango da baldin uzten badiote. Julio guraso ona izango da baldin uzten badiote. Baina alturaren konpleju hori gurekin nahi du gainditu. Leno nintzakin gaizki egonda eta eskuak garbitu. Alturarena ez da problema, ez zait ondo iruditu. Eta zapaten kontu horrekin ez dezu bate kumplitu. Eta zapaten kontu horrekin ez dezu bate kumplitu. Eta onintza izanagatik, Andre Zuzenen argazki, onintzak ere zokomokoak edukiko ditu noski. Nere burua sugerentziak ulertzeko ez da aski, koño eta moñon sugerentzia etzen egon bate gaizki. Koño eta moñon sugerentzia etzen egon bate gaizki. Koño eta moño kontuarenak badu bere garrantzia. Zu diskurso bat egiten dezu goitik beraino jantzia. Distraitu itzazu parlamentuan,
ta piztu haien antxia, disimuloan iagu lortzen degun hor independentzia, disimuloan iagu lortzen degun independentzia. Eta amez da mutil gazte bat, sugerentea apala, baina mingaina mistoa duta bi begiak hor bi bala. Metrikan ez du utxik egiten, perfektoa da aibala, sugeritzen du bere almenak mugarikan ez daukala. Sugeritzen du bere almenak mugarikan ez daukala. Ta distraitzen gaitu hitzekin, berak nahi duen moduan, ta kantatzen du berak bakarrik hor nunbait dagon munduan, ta sorgintzen du publiko denak, pistak bota inguruan, ta ohartzerako ia txapel bat dauka tipoak buruan, ta ohartzerako ia txapel bat dauka tipoak buruan. Ta saioari bukera emateko datozela gora Xenpe eta Fermina, mesedez? Bueno, eskerrak emateko bersolariei, bakoitzak oparitxo bat izango du, eta altxako zerate agurrak kantatzera eta oparia emango zaizue, oparia denak ikusten duzu ezain den. Altxa denok. Alaia Martin. Hori, eta baina agurra. Ezkutatuta maiz argazkiak eskubidei zesarraskiak batuko gara egunen baten, batuko gara zazpiak, batuko gara zazpiak. Mil esker lore ederrengatik, jaso bueltako izpiak, targitzean eguzkiak, Ramuntxo laster etorriko da, ta laster beste guztiak, ta laster beste guztiak. Eta Beñat Gaztelumendi.
Nere animo denak zuentzat kolpera, ezin baigera oitu hemen egotera. Etxerarekin rima ona da batera, itzalekoa behar da argira atera. Azkar hobetu da dindenen egoera, Bilbon eta Baionan elkartuko gera. Nik Arantzari esango diot, egonagatik ertzia. Ez dagola hain isolatua, ez daukagula antzia. Larun batean denok Baiona, ta hiri bat erauntzia. Larun batean denok Bilbora, horra gure erentzia, ta etzen sugerentzia. Nunbait ba omen dator gure udaberria, horren seinale ote landare gorria. Gure borrokako hori du ezaugarria, ez gara distraitzen hor lasai jarria. Gaur denok tira degu bertso lokarria, mugituko ote zen aiako harria. Aranbururi eta bestei, musu bat eta adio. Gure lanketak zeo zertako, baldin bazuen balio. Tiesto hontan zenbat detalle, maitasun da amodio. Ni jardinero txarra nauzue, eta zer remedio. Alare lasai gure hauntzari, asko gustatzen zaizkio. Kartzelak barruan du, kartzela gehiago. Gaixo dagon presoa, bi aldiz esklabo. Askatasuna amets data urrun dago,
kondena eta bengantza, labanak biao. Askatasuna amets data urrundago, baina pausoro gero eta gertuago. Denok dauzkagu etor zaitezten, gogo ikaragarriak, naizta ezina eragiten dun, zuek ezin ekarriak. Gure artean austurak ere, babaititut igarriak, naiz denak diren arruntak eta, naiz denak ulergarriak, mugidaitezen harriak, sekula baino elkartuago, egon behar du herriak, egon behar du herriak. Maialen ta amets jarri, dituzte gaur kristaletan, errealitatean inoiz, garbitzen ez direnetan, pentsatzen jarriko banintz, nire bizitzan benetan, zenbat musu utzi dudan, inoren behatz marketan, gaur musuak uzten ditut, zuen denon matrailetan, indarra eta eskuak berriz zuen eskuetan, harriak lertu daitezen, ziega zulo guztietan. Harriak lertu daitezen, ziega zulo guztietan. Naizta itzaltzen doan argi bat kudeatzen ezten errez, ezin ba hasi gure artean gure pospoluak errez. Naiz ikuspegian iztasuna osasungarri den berez, presoekiko gure lotura aritxo hauek direnez, ezpitez eten eta albada korapilatu ere.